Euskal Herria zatitua izatearen berezitasun bat Euskal Herriaren kasuan, beste herrialde zapaldu batzuetan ez da hala gertatzen, baina Euskal Herrian bi estatu dira herri hau beren menpe daukatenak, eta horrek egiten du gure arteko zatiketa handiagotzea. Adibidez, hartzen badugu Kortsika edo Bretainia, hiek biek Frantzia dute beren zapaltzaile bakar, ez? Eta orduan, beren ahuleziekin, Bretainia pixka ahulago, Kortsika indartsuago, baina badaukate kontzientzia komun bat herrialdearen, zatitutako herrialdearen batasun baten kontzientzia behintzat bada, ez? Euskal Herrian gertatzen dena da, zati handi bat dagoela Espainiarekin bojokan, eta beste zati txiki bat Frantziarekin bojokan, eta orduan horrek sortzen duen askotan kontzientzia komuna ere askotan estatu horien, estatu menperatzaile horien maparen edo mugaren araberakoa da. Egan nahi dut, honekin. Eta orain are gehiago autonomia erkidegoka antolatuta gero, ez? Egan nahi du horrekin, bereziki Euskal Herriaren zati handiena, Hego Euskal Herria eta hor hartuko guenuke zati, País Basko izenaren, Euskadia izenaren patrimonializazioa, bere ganatzea egin duen Euskal Autonomia Erkidegoak, badaukala alako kontzientzia bat eta askotan ahazten duela bidasoatik bestaldera ere euskaldunak badaudela, ez? Euskal Herria ez dela bukatzen bidasoan edo Irunen, bai? Eta nik uste dut, bi herrialdeen artean zatitua izateak eragiten digula baita ere herriaren batasunaren kontzientzia hori edo herriaren osotasunaren kontzientzia hori galtzea. Eta horrek bi norabidetan balio du, ez? Orain, badauka alderantzizko edo beste aldea ere, hori esker ere begibistako zaigu herri zapaldua garela. Zer eta kantuak dion bezala, mugaz gainetik Euskal Herria, mugaz bestaldetik Euskal Herria, nonda ordin Frantzia, nonda Espainia. Hori da, ez? Jendea kontzientzia baldin ez. Bera, ni etortzen baldin naiz sarara, lesakatik sarara joaten naiz, euskaraz hitz egin behar dut horko jendearekin, edo alderantziz eta herri bera gara, ez? Orduan, horrek erakusten du nola liteke bi estatutakoak izatea, baina herri bera, hizkuntza bera, kultura bera izatea. Beraz, hori da pixka bat gure heldu lekua baita ere, eta gure paradoxikoa baldin bada ere, erakusten duena Espainiako estatuko edo Frantziako estatuko herrikide izatea ez dela naturala euskaldunentzat. Eta hori, ispilulan hori ere egiteak balio du, ez? Nik pasa dut muga eta hala ere euskaldunak dira ni bezala. Orduan hemen badago zerbait normala ez dena, ez?